Hau Luna da. Violeta bere ama da. Violeta eta Luna, Daniela, Claudia eta Inaxerekin bizi dira Donostian. Eta bere ama da Graciela Nikaraguatarra da. Egun batean, amona Graciela gaixori jarri zen. Eta Violetak Nikaraguara joan beharra izan zuen amona zaintzera. Lunak Nikaraguara joatea nahi zuen. Baina ez zuten ez dirurik Donostin gelditu beharra izan zuen. Amona Gracielak liburu bat idatzi zion Lunari, non bere pasarteak kontatzen zizkien. Amona Gracielak okerrera egin zuen, eta berarekin batera Inaxik ere txarrera egin zuen. Violetak Lunari ez zion Amonari buruzko informazio gehiagia ematen. Zer gertatuko da Amona Graciela eta Inaxirekin?